2 urte bete dira Usansolo ofizialki udalerri denetik. Baina ze balorazio egiten dute ibilbide labur honetaz usansolotarrek? Usansolo beti izin de herri batu bet, ikusten danez, horreatxa doa apurke, ez da erreza herri betastea, da zerotik ganera, da ikusi aldugu hemen aurtengo jaiek, lehen diru gitxi ukiten gindun, da aurten presupuestoa handitu indez, kriston jaiet deukuz. Bakarri pase dire 2 urte, gauz prozesuen, orduen togu note kambio askori, baina guk gazteon partetik bebai dekogu herri asko ipinteko, eta pero dugu 2 urte barru edo lan, ambiente eta gauza asko aldatute gure artean bebai. Guretzat ez da aldaketa handirik egon, ze gu betidanik sentitu gara herri, ezta? Bai, eta hori, pozik gau. Eta beti burruketan, zergatik. Naiz eta urte bi denbora gitzi diren, uste dute aurrera pausek egiten gabizela herrien, eta garrantzitsuena da herri moduen jarraitzea eta herri guztie batut egotea.